Eguerdion berria zale, Garesera iristen ari gara, eguerdeko amabiak inguru, goizean sekulako jendetza ikusi dugu, Lizarrako kaleetan, gazteak ere bai, eskola ordua zutenez, adineko jendeare ikusi dugu, kalean gazte hori itxaloka, Garesen ere orain jendetza espero dugu, bitartean erritxik ugari pasa ditugu, honako bidean, beti ere 30 lagunetik gorako tropela izan dugu, gazteak ere bai, gurasoak ikusi ditugu, edadeko jendeare bai, denak euskararen alde inguru honetan ere, arratsaldean Herribera ingurura hartuko dugu, Lodosan izango gara beste arratsaldean eta gauean ja Tutera aldera sartuko da korrika. Izango dugu elkarren berri.